Bilbon Euskal Abestiak kalerik kale kantatzeko ekimena egiten ari da gaur. Euskadi osotik etorri dira kantuzaleak, sare sozialek asko lagundu dute deialdia zabaltzeko. Lehen gehiago funtzionatzen zen kartelen bitarte ez dauta beste, baina egia da sare soziala bai. Errestu dute, hogei hau zabaldu da, bai. Bilboko zabalgunetik abiatu da kantari taldea giroa alaitzen eta soinu ezagunekin jendea erakartzen. Ba, ikusten ari zarete zelako giro eratzen ari dan hemen Iruña kafetegia eta Sabinetxearen arteko tarte honetan, ezta? Ba, arratsaldean zazpikalek izango dute protagonismoa. Izan ere, plaza barrian egongo da kantu jira. Han elkartuko dira kantuzale eta musikari guztiak, zazpi herrialdeetako kantu taldeak Bilboko zazpi kaleetan. Giro jatorra, giro ona. Abestera, eguna pasatzera eta euskaraz mintzatzera. Bi Gasteiztegik, Arrasatetik, Bilbotik, danera. Txistulariak, dultzaineroak, trikitilariak, denak batera kale jiran, herri kantuak herrian errotuta segi desan. Baina, musikaria nahi dutenean, hasiko gara.